Gure sola saldea entzun baitu. Eta, etzen nuke gurekin misio hortan parte hartu nahi. No, mesirostea inizen. Esperientzia honi esker, guk ere mundua zainduko dugu. Zientzelarek sinesten dute, eta nik ere bai. Hotz, marten bizitzen aldela, jogatzen badugu, salbu gira. Salbu gira, fini, akabu. Izakiaren haundi nahiak, beti eta gehiago nahi da, lehenik ilargia eta orain marte. Mundua kaos bat da, enika hilala biziko egoera batean gira. Beroketa klimatikoaren gatik horma urtzen ari da, eta aristante denak erpean izanen gira gu eta pinguinoak ere bai. Bai, hori da, pinguino gaixoak. Egoak zizte. Eta ez bestera joan nahi. Hemendik dena edejagoa da. Behinekoak eta gainekoak. Hemendik izahak ageridea. Argia mila busketan egiten delarik da gaua. Eta gauak eni sortzen dizkit, beldurak eta dudak. Izahai begira, normala da duda. Argia mila busketan zatiko Bazen behin, xixare tipi bat. Sortu zenetik argitzen xixareko nosa zela. Esploratzailea eta abenturazalea. Eta hola hasi zen gure xixare tipia lurpean tunel bat egiten. Tunela zila eta zila. Azkenean, lurralde urrun batera iritsi zen. Burua lurpetik altxa zuelarik, zuaitzak besterik ez zituen ikusten bere inguruan. Oian handi batera iritsi zen. Uste duzu xixarek hainbat burua uste dutela? Denak xixare bilakatuko dira, noiz batean. Lor da. Eneko, nintzira. Berriz, gabiz, muniz. Ipuinak ditut, maite. Bai, baina ipuinaren nekua gure baitan da, ez liburuetan. Ipuinak salbatuko du mundua. Salbatuko da. Mazu, bialduza baina agaz. Erkidea, Marina ere bai. nepria, pixua, ebe, sekurusak diren. Ikasketa maila? Basua zeitu. Lanbideak? Influenzera. Oh, emazu, kazetari. Obeda. Influencer, kazetari. Kazetari. Edeka, beraz, goxaltzeko abokata onkipel xerra baten gainean oliba oliotik batekin. Zibol bat, kolore bezidun puri bat, eta gainetik ogoita sortzi puntu ezberde artistikoki emana. Pizza, kebab edo... Lili, lamurki erantzun. Bidez, beti norman baitikut, hau, nire lagun fidela, eta izahak. Eta horiek bederen egiazkoa dira, ez da legiazkoa. Influencer hon batek ez dut segitzaile soila bakarrik, badu komunitate bat. Komunitate bat, bai. Pregatik duzu misioan parte hartzen, egiazko jendeekin, egiazko lagunekin zerbaiten bizitzeko? Badira hiru gauza gorde ezinak. Eguzkia, ilargia eta egia. Sare sozialek ez dute batatzen. Ez bazira agertzen ez zira existitzen. Ze uste duzu? Gure beziak zure izahel bezaina digiratzen dutela? Beti egon behar dugu zerbait erraiten edo erakusten. Sareko presioa, autoestimaren dantza eta atsegin duten bere presua. Xantza pixkat eta terapia initz. Grazalma! Lau sardina elkartu ziren teilatuan. Segir zala, txiste la loka. Gau osoa nola ibiliko zira. Nebe gaua luze izanen da. Eta ze bero? Goxo du hemen, Seurri ez dut nabar beste zerbait dola trenpan izateko? Zer? Aski zait. Ez da bortxaz adinari lotia, Eta ez du neritasun bat. Aldaketa fisiologiko bat existe. Hortan izala? Ez dinatu uste, baina jak izan gotik pastuko nindaikela horrat. Ez errantzuek ez duzuela senditzen bero itogarri hau! Bai, ez zein hortan, emerare, lurrasko dina.
Bai,